aurkeztu ingo izizuen gaurko benetako protagonistak, eskubitik hasita, David Zurutuza, Realeko jokalaria, Izaskun Zubizarreta, mendi eskiatzailea, Oiartzuarra. David ez dut esan, baina David Rocheforten Frantzian jaiotakoa, eta Deoan, Endaian... Hori da, handa hemen azitakoa. Eta Jose Elosegi, Donostia, Hernani Artua. Jose Elosegi, Hernaniko errugbi taldeko uste dut ezautzen dezuela, baina Hernaniko errugbi taldeko kirol zuzendaria gaur egun, eta garai batean jokalari ere izandakoa hainbat taldetan. David ez da Realean bakarrik ibili, maila profesionalean Eibarren ere bai, eta behiko mailetan iruditzen dugu hortaz. Historia anitz izango baitituzte denek beraien kirole ibilbidean euskararekiko izan duten harremana edo beraien inguruan euskararekiko ikusi duten jarreraz eta abarraz. Orduan, ondo iruditzen bat zaizue, hasiko gara pixka bat atzera egin eta esate baterako David. Zure kasua berezia da, Rocheforten jaioa, ama frantsesa, aita Azpeitiarra, hemen Euskal Herrian hazitakoa, eta hiru hizkuntzaren jabe. Orduan, txikitatik hasi altzen jatzu euskara erabiltzen, edo lehenengo frantsesa izan zen, edo nola izan zen? Ni Deban jaio Rocheforten jaio nintzen, Frantzian dago La Rochelle, Bordeletik ordu terdira gutxoera bera, goraka. Eta bai, jaioan, baina bizi 6 urte arte Deban, orduan etxean euskara eta frantsesa hitz egiten zen, aitagin euskaraz eta Italian euskaraz, eta gero amakin frantsesez. Orduan, gero lehengusuekin frantsesen euski, baina bai, nire hasierak euskara, txikitatik, lehenengo hizkuntza hori izan. Eta egia da, 6-7 urte nitula, nola ama irakaslea zen, Baionaraino bidaiatzen zuen, ez? Debatik da, dakizute A-sortzia nolako da. Eta orduan gurasoak erabaki zuten Endaiara erdibidera jutea. Eta ni 6-7 urtekin egia da, mundua bukatu balitzen zela, ez? Lagunak, 3 lagun dituzu eta hori da zure bizitza. Eta egia da, Endaiara joan ginen, baina ikastola Irunera joan nintzen, Txingudi ikastola zortzu zuten. Eta hasi nintzen Endaian jokatzen, eta kirol ikastolako kirola, Eskola kirola. Hortan ere, egia da, trampa bat zegoen, nola umean nintzen, banekan denboa jokatzeko lekuztitan, da orduan nola federazioak desberdinak zian, bitan jolazten nuen, harrapatu arte. Eta, nik uste, introduzio zela, hori izan bazan. Eta egia da, Endaian, euskara desberdinak zen, eta 6 urtekin, asko irikitzen dizuz, beste ikuspuntua da Endaian forola. Hegoaldekoa eta iparraldekoa oso desberdina. Oso ez dagoela, entzaiteo portatu eskubide esantik dara, nire Bilbon jaiotakoa eta 6-7 urte nitula, etorri ginen Hernanira bizitzera eta euskara bai, baina konturatzen zara, euskara zeharo ezberdina, arrotza egiten zaizu, ez izkera, oso sentimendu kuriosoa da, Euskal Herrian bertan, Eskun, zuere euskaldun zerra noski, Oiartzuarra, eta zuere noski, txikitatik izan. Bai, txikitatik, baina bai egia esan, nire gurasoa euskara galdu zuten, eta bera nahi da, nire aitona honak amanarretik Nafarro aldetik zituzten, eta euskaldunak zian, baina garaiaretan badak izate etortzen zinean kanbila, Donostira, Pasaira, eta kuriosa da, nire ama da bosgarrena, orduan, anaitzerrenak euskaraz egiten bila gazte
hemen jaiotzekoei ja erdera, zieten euskera, baina euskera zen horren hizkuntza, nahi zuten erdera ikastea. Orduan nire amak ia euskera galduzu, eta bere anai txikienak ere, eta zerrenak egiten eta txikienak ez. Eta nire aita zen ere, Eskoliatza hori ingurukoak Aitona Amonak eta ere Donostira etorriak, eta berdina, bere anai zarrenak jaiotzakoak euskera zekiten, eta Donostira etortzekoan, txikiena galdu zuten zen euskera zitzaitea zen, hori. Eta orduan, klaro, nire Aitona Amonak eta bazekiten baina nire gurasoria galdu zuten. Bai zeiten zuten baina ez gehiegi. Eta guk ja ezkondu ziren hori hartzunean, eta guk bostan aia eta denak hori hartzunean jaio geha. Eta beraiek argi zuten guri euskeraz ez itxun nahi zigutela. Eta txikitatik ja euskeraz, eta hori hartzun igual suerte hori ongi dugu euskalduna da. Orduan, nire amak ja euskaltegira juten zen, ja euskeraz ziten zigun bere esfortzuan bertzun, Mio ja beti euskeraz, eta asko hartzunean oso horrexak euskeraz. Eta hizkuntza euskera da, eta hori hartzen du euskera da, nahiz eta gero kanpoakon hori hartzunen errexuk dugu. Hoxe, esan dugu, zu Donostiarra, Donostian etzan nahi eraz izango garai haietan. Bai, zai baratuko izan. Ni berez, Donostien Herreran. Orduan, Herreran nego esan ama Sevillarra. Aita Herrerakoa, baina euskara bandita. Amona bezutarra, Aitona Herrerakoa, baina delegatutan nola sokaten euskara zitzaita, eta nire aitan bi anaia arreba eta zarrenak bazekiten, baina berorti bera batez. Orduan etxean, etxeko hizkuntza gaztelera zen. Herreran geunden bitartean, zorionez ikastolara bidali gintuzten, Erreamitxe ikastolara, orduan bere aztarrenak zian, horrean etxe batetik bestea, eta etortzen zen kontrolak. Eta sortziutekin, hori izan zen pixkate golpea altzara gunean bizitzen. Orduan altzan, hor bai ez egola euskerarik inundik. Bai zegoen, baserritan, baina zian auzo berriak, bai emigratzaile pila bat, espainolak, eta nire kuadrilla lanan aldatu izan. Eta ni mantendu bat izan da ikastolagatik, eta gero nire agetasunean berriz eman niolako txipai bulta, eta berez kuratu, nire gobino amasei urtekin erdi galduta, eta esan ezagik berriz emirentzia bai urtekin bezintzara berez kuratzen. Baina etxean nire amak izan da ere gau eskola unzan, eta zehuz ikasi zuen, baita batez, eta txekala denbora, egia zen beti zelda ganean. Eta alban, izan da barruko bat, gauza asko kontra, baina, azkenean, buelta ematea, euskera bizitzan, euskera diko, eta batzen errebakin ere gaztera zitzitek, da momentua segula ez da burutik pasatzen, ez bat ere gazteraz botatzeaz, gara joietan, amare urtekin eta gaztetan, gazte gara utxean. Ikastolan ere erreratik ez egin sartzen, eta gumean intxaurrondora, zerbezien erretara, eta gero zen izan zen, ere nanan astuta eta ere oso zaila zen. Horrela amateaz, baina, zorionez, mantendu izan, Aipatu duzun fenomen hori gainera, ez nerabetasunean edo hortxen 18 urte bueltan hor kontzientzia esantzea uste dut hori askori gertatu zaigula, gure garaian ere bintzatola izan zen, du hemen ikastolan ikasetakoa, ni bintzat Bilbon ikastola, Hernani etorri eta ikastolan, baina hemen erderaz hitz egiten. Eta gogoan dauka gainera nola euskera hitz egiten zutene ikasero deitzen genean, pentsa. Ez oso izugarria da. Nire hori gertatu zait, entrenadorea bezala, izatea 16 urteko azpikoen entrenatzailea. Eta nazien euskaldunan bi izan, betzetan nazien euskaldunan, baina bi tendentzia handia sokaten gaztelera eta batzutan kutsatzen zuten, baina azkenean zian kasero batzu. Hemen jarrubian hemen. Eta talde berdina, eukin nuen 2 urtetara, 18 urte azpikoa, eta batzen ez behin dutxan. Gertu nintzala batzen batzen bestera zen, ez hostia izate. Eta zuen gaztelera zitziten. Berdinak, 2 urteko aldeakin, guztu da, ez zizean, guain euskalduna dira, baina momentu horretan, nabetasun horretan, 16 urte zazpitik, 16 urtekin euskara zitzen zuten, normal, eta 2 urte pasata, esan hori, dutxan gaur egin, nekin dana euskara zitzen zuten, baina, esan fijatu da, beren artean, berdinak, dana gazteleraz.
dute errekintakoa garela, ezaskun, zugazteagoa zera da baina ez dira. Ni 8. maila arte oihartzun ginen, eta gero gupetako errendei erajote ginen. Eta errendei noria ez zuten beste, eta oihartzun goi kasero, eta duten zen, gure artean oso euskalduna ginen, eta errendei beste kategoria bat izango bazen bezala erdera gehiago itzuten, eta guri garritzen dituen asko, zen gure arte, eske dena euskeraz, etxean, anaien bekin, errendian bai gehiago berbera entzuten dira. Baina, bueno, nik nire errenderiko lagunek nire euskera zitzen. Baina bai errenderik gutxiago entzuten dira, oihartzun du baina. Eta hori, pixkat, oihartzun izatea eta hain euskaldunak zen, gutxiago izatea. Errenderikoak beste kategoria bat, egokitu banute bezala, bai. Hala sentiarazten gintu zen, Gure kuadria oso euskalduna zen. Egia da, gero urteak pasa, beti kuadria handitzen diela, eta egia, igual nahastu zen, agian batzukin gazteleraz, igual kuadria berdinago orain ere, batzukin gazteleraz ateatzen dituzte, behaiek gazteleraz dituten. Erantzute dizute beti gazteleraz. Naiz eta batzuk euskaraz egon, pare bat, zaila bate gustatzen ez da izatik. Eta beste batzukin, imposila da, gazteleraz ditea, igual askotan gertatu zaiz, frantziko lingusua detorri, frantsesa, eta gazteleraz hasi izan ikasten da bestia, eta bere onduan saiatzea gaztela zinga dugu ez, eta violento ez. Inoiz ez dezula egin nahi ez, eta harrarretan da. Baina, egia sorte hori dukidetela, kuadriakoak eta oso euskaldunak, gero taldean, realean egon nahi zen urte guztitan nahiko euskalduna izan da, gero egia da, kanpoko jendeakin, azken ginen, pixkat saiatzen zela, bestea, enteratzea ez pixkat, zertaz aigia ez dela, egin bat, ez da errespetu falta bat, baina, bere gatik bentsat dituzu ez, ulertzeko, gizki sentitzeko, igual pentsatu lago gizki esakago dela, eta hortatik saiatzen gara. Aipatu duzun hori, hori interesgarria da, hori denoi gertatzen zaigu uste dut ez. Katalunian esaten dute, Kataluniak beti Katalunian hitz egiten dutela, ez, berritzaile hor dagoen aurrean, eta Katalunian zarraitzen dute, egia da Katalana ulertzea, euskara ulertzea baino. Eta kuriosoa da, gu erdaldun askok nola esaten duten, guk euskaldun Katalanek baino errespetu gehiago daukagu. Askotan entzun dut hori taldean, askotan esan dira, hauek katalanak ez dute bat esfortzu egiten, da zuek eta kuriosoa da, ez dakizu, errespetua dan, konplejoa dan, ala behar duen, ez duen behar, barne gatazka kontraesan, erantzun garbirik ez daukat nik behintzat, baina kuriosoa da, por cierto, lehen ez dut aipatu, baina gainera beste ere ez gaude, zuetako norbaitek momenturen batean zehose esan nahi badu, edo bere esperientziaren berri eman nahi baldin badu eta lasai bota, aberasgarria izango da zerantzarik gabe. Ez dakit zuek hori nola bizi duzu, ez da bidek esplikatu duen hori eta horrein txekipatu dugun hori. Ez behar diona, nahi ere utxura banko denean beti norbaitekin euskaraz erdera aldatzea arrotzik entzai eta prestatzen zait da, artifiziala izango balitz izela, ez? Baina gertatzen da. Eta gero katalanera esan dezuna, ni urte ondo nintzen, eske ulertzen da eta bizi bazean, esan, bi urtetan jaitzeko non katalana, eske oso desberdina da. Bino, barri pasade talde baten, atzerritarra gaudela, eta edo etorri da aste bete, edo puntuala baldin bada, ez? Etorri dela, ez? Ulertzen dut guk esfortzu bat egitea, hizkuntza aldatzea, behar ulertzeko, ez? Baina bertako bada,
Ni hor naiz muy taliban, nik esan gaur jabedi ez ni emagina nahi. Neukan talde bat, eroskitze talde bat genuen, eta ginean 11 emakume, aita bat zegoen ere, eta bat ezik beste den guztiak euskalduna ginen. Eta erberaz gara, donezte den, nire esan. Aldian, esfortzua behar dugu, ez zait, eta euskaraz ziten. Eske gainean nik onartzen dut ez, emakumeekin utxutan nagoia, konsultan erarremana euskerakin da, orduan, bueno, aldatu dezaket, eta sortzu egin dezaket, baina izan balitz, igual hori ez, etorri dela aste bete, eta bueno, jo, minio, bertakoa izan da, igual esfortzen behar du hain semana bat ditu eta euskera ikasi, ez? Eta talde euskera zen dugu. Bueno, nik esan da, bezala, nik altzara jungianetik hori irabri izan, galdunen kontaktua lagun eskaldunekin erreakoak, sartzen behar. Eta gero jartik aurrera izan da gaztelera nagusi, zentzen futbolean azkuenen, zintxerte, bigarren galiziaz, handana zan gazteraz. Ez nahiz gogoratzen eskaldunen bat egin zan. Baina bizita zan, gazteraz gero hortik beti honara jonintzen, horretara. Eta hor baz, euskaldun bat beste, eta igual gure arte egiten gero, baina horrekorrean, errespetu hori, eta beti gertan esan, sorti euskaldun eta erredun bat, eta errespetu faltsu horregatik, baina hola esan. Nik beti bide gaztera, esan den, meretzi urte arte, eta gara esatera juritzanean ez ikastera, juritzan, ez da gero rupi, eta hana zintzen lagunak egiten, azpitiarra, zumaiarrak, eta zer ez nien ulertzen, euskeraz. Eta hori nik uste dut eman niola nire txipai, hau izan da hori izan. Hor arte, noiz egin gaitziten, batzen jokin, kontaktak, zuztan etxean ere zen egiten. Eta hori eman nio, nire bizia, gero nago bizia bera, oso erdalduna izan da, meretzi hori dute. Kirol ibilbideari lotuta, David, Josekera aipatu du, azkuenen eta futbolean hasitakoa, zuere antzera, zu Donostian Rotetan ibilitakoa zera, eta... Roteta zen da, lehenkokoak genuen, ez? Lehenkokoak genuen, Rotetan egin zu ibilizan, representante aldea, nik, gauza, endaian nebilen, da hoxe, egiten genituen guztun bidaiak Bordeleraino, eta esan duen, hemen bazen beste aldera, egoaldera, eta lehenkoak genituen 2 urte, egira lehenkoak euskeraz gutxi. Bazen hori horretar batzuk, donostiar batzuk ere euskeraz, baina gehienak baina asko zuen altzakoak, eta gutxi. Eta gero realean egia da, asko ze gehiago. Realean iritsi eta jende asko azpitean asko, ondarru, besengoak, danetik eta egara euskeraz xente. Entrenatzaileak ere azken urtetan, mailetan desente euskalduna. Bai, honei Inaxio Kortagarria, Inaxioekin euskeraz, asko. Euskal fama hori eta asko, ez da bereik gaizki esaka esateko, baina horrek agarritu zituen, ez? Oso desberdina, zerbait esateatik. Eta ez dakit, zuen kartzelariak izan da, ez dakit, entzate tratuan bedaikin, baina horre nik zotzituan nire garaikoak, lau bostengo dira. Igual euskeraz badakitenak gehiago, baina gero hitz egiten dutenak eta garaien artean hitz egin eta hori realean askoz gehiago. Nik esaitu, nik hori, nire baitatu zinean hori, pixatea arezute baina egin nahi. Hori zaskun eta zure... Nire kirolian, mendi egia da, bai mendi eskian, mendian, korrika eta hola, eta gero txirrikaren ditzen nahiz asko, giro nahiko euskalduna da. Mendiko giroa eta
orokorren, ez dakit zergatik, ino ez igual filosofia bada, edo igual estiloa da, ez dakit zergatik gehienak euskaldunak gea, eta euskaraz hitz egiten dugu. Eta euskalduna ez dena, euskaltzalea da. Ulertzen? Egon daiteke, batzuk euskaldunak ez dienak ino gehiena, bai hendi eskian, badakagu azteikiko jendia, andarroko jendia, donostiko jendia euskalduna batzuk ez, izan daitezke euskalduna. Ino gutxiena, Kontrasen mendizalea eta ergantzalea. Bai, horretan, pixka bat lotuta egongo balitz zela. Mendia ez euskararekin, eta mendia oso euskalduna da. Ez naiz da gundi edo futbolai edo txirringain, seguro jungara da, edo mendira ez oso barnea ez dakit zergatik ez. Da, gure nortasuna dago nik uste ez denak ez, baina gehienak euskaldunak eta euskal selekzioan denak. Hori galdetu behar izan, zu ere kanpoan desetik selekzioarekin, Euskal Federazioarekin errana, Espainiako Federazioarekin denak beraz. Baina bakarra izan naiz, euskaldun bakarra, noizbait igual euskaldun bat, igual juvenila bat zeon euskalduna zen, mendiko orduan igual gure artean bai euskera zen, lehen esaten duna eski ja gure lehendabiziko hizkuntzari euskera da, aldatzea, eta gure artean euskera zen jo taldean zaudenian eski erberaz, katalanez. Zen mendieskien gehienak katalanez, katalanez, beraiek ez dut aldatzen. Zen gehienak mendieskian katalanak dira. Eta euskal selekzioan euskaraz dena. Bat eta esate izuet, baton bat ez da euskalduna, baina ez dugu euskara aldatzen, ez dugu errespeto horregatik edo, ez dugu euskaraz, eske kostatzen zaigu errezitea. Zen oso euskalduna aldatzen. Davidek esan duen atletikena eta atletiken kasua ezagutzen dut eta arrazia da. Egia da, atletikek ere kriston ahalegina egin duela, urte desente darama, kanpora begira, ez bai dugu aldea, dena euskeraz jartzen, kanpora begirako barrak eta barrak eta euskeraz izan daitezen, baina ere aspaldi esan zidaten. Ni barroko da nintzen. Baina, gainera esan zidaten, beraien erronka nagusia eta oraindik gainditu gabekoa zala, kanpora begira bai, baina barrura begirakoa. Eta ez bakarrik jokalarien arteko hizkuntza, ez komunikazio hizkuntza, baizik eta klubaren barruko komunikazioa bilerak eta barrak eta ez hori zala oraindik gainditu gabe zeukaten ikasgaia eta hortaz galdeturen izunean Euskal Federazioarekin esateaterako harreman hori nolakoa izan da, Espainiako Federazioarekin noski. Nik gehiena hori eta goien daudenekin eta gehienak euskera, bada hor jendeak ez daukara, baina esan dugu Izarek federazioan direktibak eta bat diozu, Zorien okoatzete bai. Nik uste baiet, nire esatizu da, nik uste mendile euskerarekin oso lotua dagoela. Eta euskera ez dakina, aleginak ingoletxo euskera ikasteko edo euskaltzalea da. Eta Rubian Jose, zuk ezin dituzu gainera esparru guztiak, jokalari, eta gero baita ere nolabait kudeak eta kontua gorentu zuzenaria zara eta harreman desente... Esan da bezala, eta urtean zintzen Rubian, arrasatela, salto kualitatibo horretan, futbola hau eta arrasaten zintzen jokatzen. Eta hor baseo gero eskotuna, baina astapenetan ezagutu duan 3 klubetan naiz, arrasaten Fortuna eta Grodani, eta giro oso berdaduna. Esan eskatuna, baina komunikazioa tresna gazteraz, bai arrasaten, batzuk esegitelako, txikia esan gaina. Gero Fortuna Donostin, hori esan ezak egoa erdi eta erdi balantzak, baina eskatuna, baina donak eba eta denetik zegoen. Eta Hernanin, egia da, segundo jokalariak, ere desente euskalduna zean, baina, tratetan bezala, kluba oso da. Eta hori nego birantza urteetan zehar, Hernanin largoita maikatik, zerretzarea Hernanira. Eta, asko, da borroka bat, bizkabat, euskara bat, oso da nazalako, beratzen lehenengo akta partidu eta konvokatoriak eta
klubean, nekite gero, eta gara behazekan euskara, batean, idatzen hori beti, gazteleraz. Orduan, heldu nintzen akordio bat behakin, orduan ostiraletan, ostegunetan bukatzen nuen entrenamenta, egon nintzen berakin idaztea eta egiten elebitan. Baten ez, proposatu nunean, biera baten, biera guetatu nintenean, kartelak jartzeko larun batak ezala jarri behar, sabado, jende guztia bazekila zesan larun batak eta ordua. Larun batek botazian, gainatu, jendia joko zan, beste egun baten, beste egun baten eta beste leku batean. Eta peskalak etxinitzen eta proposan ere Hernani Klub de Rugby euskaratzea, gaur egun ja Hernani Klub de Rugby elkartea, lortu ginen bai, baina urteekin. Orduan izan zen, bide luzea, baina betzak lortu dugu, baina eta gaur egun Euskadi Konfederazioa jarretzen izaten erdaduna peto. Nik Euskaz behatzen dietu. Komunikazio guztiak, Euskadi Konfederazioa behatzen euskaraz, Espainia paralelitan, eta dugu segun zertaldean, Euskal Navarima euskaraz, baina Euskadi Konfederazioan behatzen nonbaiten itzeliko dutela behatzen. Erdadun petoa gaur egun baina dik. Gipuzkoakoan ebai, oso erdalduna da, bai edazkaria guain euskalduna da, baina arte egon denak erdalduna zian, la komunikazio guzti izan da beti gazte beraz. Taldeen artean, azkenean gazteak datozte atzetik, eta gaur egun gazte gehienak euskalduna dira. Gehienak ja eskolan, euskalduna horretan biloa, oin gaur egun askoz euskalduna. Ikasen entzanean, eta sortzean, orduan, giroa, errugbi orokorrean, hori Gipuzkoan, eta gero ja Bizkaian eta, Araban, eta Nafarroan, etxezen, oso erdadura hor, egon da irautza denborak eman du, gizarteak, eta gero barruko lanak, txeko lanak, eta baina esan zeko, euskaldun nagoa dala, ez da guztiz ez da ere. Baina bai asko zespatu bat, ez da trenetzen gara baina esan, bat oso, guztiz ez da duna. Zen ikusten euskeraz ez da, etorreko ikudu bat. Baina, zateatik ari bidea, oso fetan ez da dure gortea, zirik, nire irautza horretan, justo momentu horretan euskarazko militatean ditzan. Egurren baten hori guztietan. Eta, Magno handia, justo logatu ditzen. Baina guztora. Beti daka epidete burua klubean euskara batzorde bat osatzeko, baina, beste gaso da dela, beti gazen dara, baina onda dintzin. Beti onda hor, baina batzutan dut, baina ez da, biok ere bion artean egin dugu eskatortzen dute. Eskazeri eta atatzeko zehose gazteleraz, izan behar da ditzen nahi delako eta ez da eski. Izan zen ere euskarri bate bai ez, barruan. Aipatu duzu ez, Nafarroa, Gaztegizer eta kasualitatea gainera, Sola Seogetik, Davidzekin eta iparraldeko egoera eta aipatu dugu eta zuek ere, zure zagitzea harreman eduki duzun iparraldearekin, iparraldeko kirolariekin edo... Beruntan ginen lasterketatea, mediko lasterketatea, eta hori, kronoa zen, mendigatea igotzea korrika, eta zen iparraldeko bat, deriman gara zinguruan. Eta aurkezpena eta hola, eta frantzes esintzun, eta dehonik esan nion, eta euskeraz, intzazu ere eta gero intzun euskeraz, eskatu nion. Nahiz eta zen, klaro, erberaz, izan bertzen frantzes, eta euskeraz eta intzunek, oso euskera desberdina zen, oso desberdina, baina, batzuk bat ginen frantzesaz genekina. Hori izan da, iparraldekin eukin zen gutxina, bestea, mendieskia bai egin hori areten, ja frantzia da, eta frantzesa. Kuriosoa da, iparraldean, eta ikusten ari garela, ze aurrera pauso ematen ari diren, arlo askotan, baina oraindik euskerarekin hor gabe dugu baino atzeratuago daudela eta pauso asko eta handiak egon dituzte
bezala oraindik eta zure... Guk harreman handiak gehu eta, abesti guztiak, eta euskeraz, gure uste dute, hor, abesti. Gero, entzatzaitz egitakoan, dira lago bost, ale, gure inguruan, gero, barroa ez, zuberuan, lapurdin, lakago karran, kostan gutxi. Nik lehen kontatu izuan bezala, daramate bost urte ikastara bat egiten futbola eta euskara ez, bakarrik euskara zitziten dana, ze ikusi nun behar bat ez, bere garaian ikusi nun behar bat ikastoletatik kanpo ez dago zer euskaraz ez dago jendeak hitz egiten du, gurasoak baldin badu euskaldunak edo ikastolan, ikastoletatik kanpo ez dago ezer, ez da kulturarik, ez da ezer, holako ezer. Orduan, behar hori ikusita, sortu nun ikastolak dut Uztaia inguruan, gaztetxo bat, eta gauzetako da euskaraz izango dela, orduan futbola eta euskara, eta ez da gero ditugu beste etortzea zubietara ikustera nola entrenatzen duen, edo gero elikadorazko kurtso bat ere ematen dugu, dana euskaraz, eta egia da, etortzea da batzuk frantsesez hitz egitenak eta euskaraz egitenak, eta futbolak ematen dizula errestasun hori ez, lagutzekin jolazten dut, eta ez da elkarro ertzeko, eta beti dagume bat barik eta esplikatzen, baina, eta aparte badaude guraso batzuk, euskaraz bagarrik ez da izeta, bestela ez nuen zentzu hori bilatu nahi nion, eta gero beste zerbait esan behar nuen, baina zuzait. Iparraldeko zuz. Bai, iparraldeko, bai, eta gero horren arira, juten nintzen ikastoletara, ikustera pixkat, propaganda egitera pixkat, ikastolera etortzeko eta egia da. Ikusten dituen ez dakatela gure infrastruktura, mengo infrastruktura, alde dik, gobernuak ez duelako laguntzen, atatzen dirua sehaskak, eta herri urratxetik, eta gero ez egiten dik ere atalgo. Eta gara, han, agian neraman irakaslea da, Baionan, baina jubilatuta, baina euskaraz ikasten ari da. Eta adibidez berak, beste ikuspuntu bat zengan, gugu etxian aita euskalduna, bestea nik ikastolan eta, manifeta gotezan, hemengo kultura ondo ezaututa. Eta horre bere ondoko irakasleak eta ez zuten ikusten ondo ez, zerratik ematen pribatua dira, ikuspuntu hori ez publikoa nola zen neraman ikastolan, pribatua ez da gizet, eta neraman izan ezien. Berek nahi publikoak izan, baina ez badago nola eta egia da, guraso asko, nahiz da frantsesak izan, horre sehaskan sartzitu iztela. Bai? Euskara ikasteko, bai. Gustatzen gaina formatua irakasteko era. Bai. Bai. Bai, eta gustatzen zaie, bai euskara jakitea eta formatua, nola irakusten. Irakasle asko hegoaldekoa dira. Bai, ze adibidez iparraldeko batekin batuta, adibidez kuadriako baten neska,
euskalduna dira, oso euskalduna dira. Eta salakoa eta... Bai, Guaztea hain guztan pizkatu behar nago, eta herri txikiagoa eta horrela. Euskalduna bai, euskalduna dira. Den militante. Gutxiengo bat da, baina... Tan... Hago bezalako. También vas muy franceses, o... Euskal Herrizidia eta bere zailtasun guztiekin. Infraestruktura ez dira. Baina oso euskalduna. Dianak oso euskalduna. Oso militante. Bueno, orain komunikabideetaz hitz egingo dugu. Gai nahiko korapilatxua, niri zuzenean tokatzen zaidana, kirol kazetaria naizen aldetik. Eta ez dakit, lehenaira gogoan dugu eta atletik ere partiduzuta. Gogoan dugu eta aldizi entzune hori garezkaten uzute herrian irakurri niola. Ez dira urte asko, Guzpala urte izango dira. Ariz Alurizek atletikeko jokalariek zioen harrituta geratzen zala, Lezamara eta horrenak joate zitezionean autografo bila eta gaztelaniz. Eta berak esan, euskara zuzak izure eta bai, zure euskara lagizua. Eta unifetzekitela, bera euskal iztuna azala. Alegia, ETV bat ez zuten gehiago ikusiko, batez ere etxean teleberria edo jarriko zuten, eta teleberrian beti erderaz azaltzen, ez? Dagoen hor, zegoela zeo zer utxe egiten ari zena edo ez zena egokia. Egoratzen ez hor gantzala ustu baina labakta eta sartuta zen hor zerbait aldatzeko egiten bai. Adierazpenak euskeraz egin ahal izateko bakarri eta hori galdetu nahi nizuen, ez? Gero hitz egin dugu zehazki hortaz edo gintasun edo ekin hortaz, baina zuen komunikabideekin daude zuen harremana nolakoa izan da, zure kasuan noski batez ere gaztelaniaz izango zen, ez? Realean eta reala jarritzen dute komunikabide gehienak gaztelaniaz. Bueno, euskaraz ere, beti euskarazko zatitxo bat egiten dugu, baina ligakoa gaztelaniaz zaite da. Eta gero beti frantsesezko kazetari batzuk noizean behin etortzen dira eta frantsesez egiten den, baina normalera bai gaztelera. Zuki izaskun zure kasuak egin ezberdina. Bai, igual nire bilatorri dira entrevistak, edo igual zenbait nire deitu diate, gero gehienetan euskaldunak deitu diate. Euskal Irratia gehiago deitu dit, Radio Euskadi baino. Noizbait Radio Euskadi dago, nahiz entrevista bat egitea edo hola, berdin prentsak igual indizkiat erdera zenbait elkarrizketa dola, baina gehiago igual euskaldunak, prentsa euskaldunak, jundanen bila igual. Igual euskaldun bila, ez dakit, mendiak igual, de hecho nik gehienetan Euskal Irratia edo Radio Euskadi bila ditu, eta mendiko emaitzak eta Euskal Irratian gehiago ematen zizte erderakoan baino. Horregatik lan, igual euskaldunak bila gehiago euskeraz gehiago ditut. Eta berdin prentsan, bai, kazetaritan, edo albistegian, edo revistetan, edo gehiago euskeraz. Nik jatzen ontelako ikuste euskeraz. Euskal Irratia da kirol guztiak ematik ez dela. Espainia mailan bai, igandero deitzen ziaten, Euskal Irratitik igandero bai entrevistatxo bat, eta jabetzen zen, erberaz ez. Naiz baitzen naiz, Radio Euskalira, deitu diate eta naiz programa batea, edo lagun naiz, erberaz. Baina hori ez, igandeko deioiek emaitza edo zermontunen lehian eta ezan euskeraz. Nire lehenengo elkarrizketan zeatena, ez dako da duntzit egin erratean, euskaraz izan zen. Lehenengoa beruna euskaraz izan zen. Ifamando baita eta egin erratean izan zen, egin erratean euskalduna zen. Tartean, karo, obviamente, tandero, justo zen fortunatik eta ja fortuna ez egin zen. Tartu dugu izan jokar batzuk egin dira, abitzetan egin eta baita mabia. Eta bai euskaraz izan zen. Eta gero gainentzekotan, Euskal Irratitik
zenean, eta negarren zenean euskara zein dut, eta euskara ezetza zen, bakarrik euskara zein zen. Bai, harrapatu diaten, onda baska. Eta hauek, eta momentuan, eta gaztelera zein dut. Morruz, baina egin dut. Ezkeneko alditan, bai zaitzen naiz, esaten gate, galtzen euskara zen bat, ez. Horren hori zo, joan telefonoa, o polina, o beste batera. Eta baitzen nahi sola erostena da zela, ez dakiz ondala, zegutxezen zan, ondala golostekin. Euskal Telebista Eta zen abizon, beste saio bat egiten zuten gandetan, parte, iruna. Eta hor, hasi ginen euskera, eta hor, Kasetan hori hasiko ala, batean izun ataketa eta zelan gazteaz galdetzen eta zelan grabatzen eta egin nuen lazo bat eta egin nuen gazteaz, pero esan zeko. Telebista, Jose, gazteaz itzik. Euskara, zaban duzan, azkena. Eta Jolandere, kantatu zu, hola, izatu badek, arrapatu zean horze eta alde da, pum! Zentzen erantzuten gazteaz, eta batu zen gazteaz. Baina, karo, jartea zan, ETV. Hoxe gazteleraz. Nire gaitzea asko. Eta izan zan, azkenik kontakoa ban telebistan, sekula bera bakazia zitzegin. Eta batean, nola, bihazo, todo se va, onda zero tibio. Eta dela, probar, euskara rubiaren ambientari hori integelan, euskara zabalkuntza bera zan, eta entonces zure pajamentara, amorruz. Normalean euskara. Egia da, ala ere... Gero dago adibidez, adibidez da Gipuzkoa, adibidez rubiakin asko piratu hasieratik, teikeran honegi, eta beti zean, ikasketa euskaraz, baina gero berak itzutzen ziren, eta horrek ez zituen gazteleraz. Ez dakit, bereaz gaztasuna zen gazteleraz, telefonoz egiten genuen euskeraz, berak kontak, oskizi eta Hala ere, egia da, zaila dela, horrelako jarrera, zati nola ditu, jarrera indartsua edo hartzea, ezka zuek oso bertukoa dukazen ezka abita, no? Gontzan mugimendua horatzen esan duzunean, adurizena hortik zedoren inspira guztia, no uste, Eta gaizkak, ez dakit, ikustu jaiko duzuela, baina gaizkak eta gaur egun Bilbao Atletiko entrenatzailea da, baina realeko jokalari izan zen urte askoan, eta oso euskaltzalea, txozalea, eta Eibarreko entrenatzaile zala, berak erabaki zuen Euskal Telebistari bakarrik euskaraz hitz egitea. Prentsaurrekotan hitz egiten zuen, euskaraz eta erderaz, kasikari asko erralduna ziren, komunikabide asko erralduna ziren, baina berak erabaki zuen, eta oso kuriosoa da, telebista barruan ere zer sortu zen edo horrek zer eragin zuen, ez da, zer kritika jaso behar izan zituen gaizka garitano, denon aldetik ez da, askok babesa eman genion, baina telebista barruan bertan, euskara, kazetari euskaldun batzuk ere esaten zuten baina kontraesana da, ez, prentsaurrekoa euskaraz eta erderaz, eta gero guri bakarrik, ez, eta esaten genien, ez dizue ulertzen, nahi du bere burua bentsat teleberrian euskeraz azaldu badila, ez jendea jakin dezala, ni euskaldun naiz, ez, eta jendeak ere euki dezala kontaktua, ez, euskerarekin, ez. Eta berak, ez, gero hortaz aparte Espainia bada ez bere zer gertatu zen, Andaluzia pentsako batean egon horrek sekuntua da. Baina hemen Euskal Herrian bertan ere, ez, izaera gogorrekoa izan behar duzu horrelako pauso ausarta egiteko, ez da batere erresa. Eta zorionez gaur egun Euskal Telebistan guri esaterako gure borroka ere egin behar izan dugu, baina zuk zabit okatu duzun mugimendu eta ekimen horren ostean, bat jende ezagunek eskatu zioten Euskal Telebistari euskaldunei erderaz ez galdetzeko eta euskarazko adierazpenak sartzeko teleberriak, TV-bin, eta erantzuna baiezkoa izan zen, baina gero, naiz eta hori kanpora begira edo hori etzan publiko egin, baina gero guri heldu zitzaigun nola gaite, ez dakit nola ditu irizpidea edo agindua edo dena delakoa zen,
gutxi gora bera zan, elkarrezketatuari guk euskeraz galdetuko diogu eta gero erderaz ere galdetuko diogu. Eta berak esaten baldin badu ezetz, errespetatu egingo diogu. Eta karo, batzuk esan hori izan, orain arte gertatzen zana. Eta igual hobeto guk esatea elkarrezketatuari ezu. Euskeraz nahikoa dugu, oain, zuk erderaz zine badezu edo zure burua erderaz entzune badezu teleberrin edo ETV-bin, erderaz. Eta, bueno, orduan batzuk kazetari batzuk jarrera hori hartu dugu eta hori eskerrak orain gero eta gehiago dira, kirolariak gero eta gehiago esaten dutenak, nahikoa da, nahikoa da. Bi hizkuntzatan hitz egin beharrek ez, beste batzuk, esaten dute erderaz ere hitz egin nahi dutela eta ez daukatela inolako arazorik eta noski hori errespetatu egin behar da eta da egiten dugu. Aurrera pausoak ematen dugu. Nahiago izatu gero eta gutxi hitz egin. Lastakik bat dutako. Osea, gero aurrera euskaraz bakarrik. Euskaraz bakarrik. Baina egia da, ez bakarrik kirolean eta lehen esan duana, ez, ausardia handia behar da, eta esateatako David, zuen kasuan handiagoa, ez, claro, ez dira bakarrik euskal komunikabideak, ez, zuek ernodal komunikabideen eta Espainiako komunikabideen begiradapean ere bazaudete, eta... Gauza da, nola eramango den guzti hori, nola gero ze gauza guztiak politizatzen dira, eta orduan, gauza hortatik daiteke, garitan hori gertatu ditzen bezala, Andaluzian nintzela goratzen, baina edozer gauzetik, geizki ulertua, bakoitzak ulertzen nahi duna, eta horti aurrera, jendeak, azten dira gehi bat, Madrid inguruan, gaitu esatzen. Eta orduan, gu azken binean, saiatzen zera, nahiko arazoet ez ditugu zelaian, zelaitik kanpo ez ditugu arazoak nahi. Nik azken hori entrevistakoaren dizkietenak telebistan eta esate izuete, igual komunikabide euskaldunagoak bilatzen duten ETV batek, edo agerrek inztigu entrevista, eta gero ikusi ditut teleberrin, gu euskeraz, baina erderaz itzultzen. Joera hori, nik uste bat dagoela, ez? ETV, hori da. Bai, euskeraz itzultzen dugu. Nire zera da. Ja, futbol igual ez dut nire bai. Euskeraz zindelbeti, eta atema nahi erderaz, eta itzuli dira. Erantzungo dizut, zergatik gure kasuan ere oso ausardia handia garbanako entxaurrekoan erderaz ere hitz egin badino ez guk ez badu usantzen, kazetari bezala, nik bezala dago, tokatu zait, eta realare egitea, izuzun eta esatea. Eta, David Erralgo beste jokalari batek prentxaurrekoan bi hizkuntzatan hitz egiten baldin badu, eta nik teleberriko bideoan bere euskarazko kortea txartuz gero, berez ere, ez? Entzun behar izaten ditugu eta presioa... Zetebeko gainera euskaraz da berrik galdetzen dute. Gero sartzen dute beste... Baina hori, horrenik guretzat guri ere oso gogorra egiten dugu. Bakarrik ez dut eman beharko pausoa, baizik eta ere guk eman beharrekoak noski ez. Eta hor ere dago... Eta ikusten hasi segun ze kirol, zaleago bada beste atzu baina. Futbolan ikusten pixortu da, Eta kirole kanporaka begira ere badago ez. Madrid inguruan... Gero egin esan dut, ez da egin zuena, ez da bat ere erresa. Nire ezaren inguruan artikulu egin irakurri dituen nahiko horrak Espainiako komunikabide batzutan. Nabaki hartu zuenean, eta gero bakarrik hori gero ere aitortu zuen independentzia zarea azala, elkarrezketa batean, eta bi gauzak ekartu ziren, eta ez zuen izan zen. Nik uste dute zozer galdetzeko edo ez, eskartuko nuke, norbaitek ere zozer galdetzea, etzat eman dideza, zuen hola tartetxo bat, nik idoiari begiratzeko azuzkatu zaila, zozer galdetzea zuen. Ez daukazu bat ere interesik. Ni behar zen Antonez, eta horretik bat itzen zuen hau da, baina
klubak, aldetik behintzat, Realak badaka txikitatik hori badago, lehen esan dut kultura hori, euskal kultura, entrenatzaileak, ambiente hori badago. Hori filosofian ez barneratuta dago. Baina, gero, esan duguna, elkarrizketak eta kanpora begira, hor ez dago irizpiderik, hau enpresa bada, dene irikita egon behar da, orduan ez dira hortan sartzen. Xabi prezidaten nahi zuten hizkuntzan nahi zen. Bai, baina lehen esan dugu bezala. Euskaraz bakarrik hitz egiten baduzu jakinda gaztela ez dakizula, nik adibidez frantsesez ere egiten ditut, orduan zehaz ez zera bizkat klubari interesatzen zaio ere gai. Dana aldun guztia kantatzea, zabaltzea, niri etortzen zaite France Bleu dela, nagusian behin etortzen da, jartzen ditut entrevistak, baina eta klubari interesatzen zaio, hango jendia erakartzea ere bai. Merkatu badago iparraldean eta asko interesatzen zaio, izaten badiat ez zerbait gertatuko da, baina klubatzat kalte izango ala, seguro. Jose, lehen aipatu duzu federazioa oso galduna. Ez da bakarrik federazioa galdizulegoak, denatzen direak ere denak galduna dira, eta gutxilok euskalduna. Hor, klubek ez dakate eragiteko aukerarik. Bai, aurkeztu zendakaritzara eta esan gaur egun mutilak eta euskaldunak euskaldunak dira, asko erro familietako dira, baina beste asko eusko familietako dira, eta txikitxoak direnean deitzen dituzte. Dira bide konbokatorietara. Eta egoera beraientzat, deseroso batean, egoera batzutan aurkitzen dira. Hor, inok ezin du esku sartu? Bai, eskatu ditu. Nimenetan txekea selekzionadorea, ez geratzen. Ordan, ez esan, baina, askotan, entzen da ona. Lehendakaritza da, ez gaitza daukagula, egizien mazio sortzea marauta, bi edo batzutan bat, hori dago, eskatzen dugu eta eskatzen da, eta igual euskalduna, igual ez. Gaur egun, Euskal Federazioan, egirazkoen euskalduna da. Ez, idazkaria ez da. Gaur egun, dokumentazio guztia eretan dago. Dala, 8 urte ez, entrenatzaileak egiten da, batzutan egon dira, iparraldeko entrenatzaileak, iparraldea da gure universidadea, eta hori justu ez dira euskaldunak. Bueno, izango behar dugu entrenadore bat, euskalduna selekzioa. Igual esan. Ez ezin moinak, gutxia eta betzako reposatu diate, nire lana, eta errubia da, beste lana, bigarrana, importantziana, lana trenak egiten, eta gero, errubia da, eta gurasoa, gehiago ez dedikatzen, eta dedikatuko benetza, agian, errubia ez da bat ere profesional, zera bizi gortaz. Hora, militantzia asko, eta militante artean, zoritxarrez oin arte, gazte doi aldatzen dugu dara. Gugatzen dugu azte denean, jende gaztea sartzen bagara, noizbait, euskaldun nagoz. Momentua, ez dut nago eskola lotuta, hola, egin ezake iraultza bat hor eta eskola sartuta. Eta bar,
Kaixo, agur, eskerrik asko, Nik esan nuke Kirol Federazioan, direkzioa federazio bat egiten da, eta bira askotan federazio guztiekin, eta federazio euskaldunak nolabait esateagatik, euskeraz egiten deunak, normalian, bi edo hiru gara, gainontzeko guztiek dira, presidentikak, idazkariak, langileak, dena dira euskaldunak. Bere garaien zait. Reflejo eduki edo langilea kontratatzeko garaian edo dinamika hori da eta oso belanguta, oso baldina. Eta bitxikerik tontakeria da, baina nik batzen esartu nintzen federazioan lanean aldundiko zeon itzulpen zerbitzu bat. Eta nik nintzata pasan nion euskeraz testu bat gazteleratzeko. Eta hangua, harrituta zen nion. Zer da? Ez hau da, euskeratzeko zerbitzua. Zan da izuten zerbitzua. Bai, baina, galetzen bako eta dut jara, posible da, nahi egitea. Intziatzete, baina. Dinamika Bire, politikak hartu nahi zuten telefonoz gogoan horretzen genuen eta garetik ulertu dizu, emagina esan dizu, Irakasea ez, baina, eta pentsatu horretu dizun baztan, ez Erreka, baztan, eta hori kontatu zen ez, zuretzatze... Euskalduna da, eta nire eskolotxunagoan. Nafarroa da, eta beti dugu Nafarroa bat dut baina, Nafarroa iparaldea da, eta oso, Euskalduna da, gehiengoak, euskara zitete, eta atzerritarrak ez badia, eta hango izkuntza euskara da. Euskara eta nire horregatikoa da erosunagoan, zer ikiniara egiteko aukera baina ez zitzera gartzen. Jendea esaten dut, kotxea guino, inbeste errepide, konpentsatzen dit, giro horrek. Igual ere ni identifikatu nago sentitzen naiz giro horretan, ez? Euskalduna baderako, nire oso euskalduna da, Bai, Bortziri, Maderreka eta aztan. Bai. Ez gugako paserea erizkunen, eta bai oso euskalduna, eta bete joera handia gaztea zitzeteko bete artean, eta gainatu dira, express. Ez da zintua dira euskaldun petak, eta batez ere igual elizun. Batez ere elizkun batzu eta aldatzen da. Bakate hor, igual azpilikueta, eta lago etxe, nahiko Espainia bizitzen dira, eta bate joera hori, ez gazte dira da... Beraien artean nahi konta ezo, eta bete zera, gazte zitzen, zikusten da, edo euskaldun ditu. ITV-a pasatzen duzun bilan, da euskera beti. Oitxura asko dugu ezagatik ez, umeekin eta txakurrekin euskera zuten dugu egin da, eta umeekin harreman askotan euskera da, eta igual nire bikotearekin euskalduna da zuten dut, hori egia da, ez? Eta nire igual, nire konsultan, aukera matzen diet askotan, nola ez euskeraz, eta dakitenian euskeraz dakitera gehienak euskeraz, bat batek zuten badakit euskeraz, baina nahiago etera ez da, baina gehienak euskeraz. Zugarretzen da izkero, ezen nik eta eta bastan dugu taleko ekin, eta igual bide edo, euskaldunak eta euskaraz, eta behin artean ere euskaraz batzutan, astro okesten zaien, eta azten dira behin artean, azteraz da, erraiz. Baina, zerralde eskontzuna. Gero, ez dakit hemen zenbat futbolzaleta modera, baina niko daukat, hakin jabe hartu nahi izan zuridarik zuek zelaian eta gaur egun zueri txarrez euskal giztun gutxiago taldean, horien dela urte batzuk peixite gehiago gehien esan duke, ez eta gero atzerritarrak eta baina euskaldun asko zen duten. Eta hori gutxiago? Bueno, gutxi ez, badaude baina gari baten baino
Asko ze gutxi, bai. Bai, hori. Bai, oin kanpotara asko daude, Bai, horretik, bai. Edo ez, igual, arrobian hasi direnak, gaztetik, baina kanpotik etorreta. Ba, oin igo dianak, bai, igual, kanpotarra bai, asko, oin hasi diare, Gaztetik etorreta. bai, baina kanpoko jendiare kartu zen. Nahi, ez. Eta nola hitzaituen, momentuan atatzen zaizun, ez da zen. Ez dut, galdu nahi nizun, lehen aipatu duzu ja gutxura bera, nola da zuen arteko komunikazioa. Baina, zelaian, bitxikeria bezala, edo, ez, zelaian, badakizu beti esan izan da, euskal talde, euskera erabiltzen dutela, nahiz eta gero beraien artean, euskara zazitzekin, baina aukaria zerbertzeko, eta batzutan gainera internatzailearen bat edo bestek ere, ikasi ditu nariz batzuk euskara. Ikasi bai. Bai, azkenean nire inkonsienteki euskaraz esati du hitzak eta behaiek azkenean kontuz o hitzak baina bai. Eta adibidez, horatzen Esteban Granero esatezian ikasi zitula sekuli entzuten zelaian. Azkenean hortzo dela ez da gazteko. Ez gara pentsatan hartzen, hor gauzak egin behar dira, ez da hor denborak. Eta aldatzen dira, zure xefu guztiak. Bai, adibidez, korner baten osan, zaite aurrera eta ni zer. Ez dugu porrasatzen hori. Ez da gizton taktika ez da. Zuekin ez horrelako aukerarik ez daukazu, ez da, betian gora, bakoitza, mira. Korrita egundo. Bai, eta gustatek ere. Gure aldetik, ez dakit zuek zehozer esateko gogoz geratu zarete, edo zela esan tasai? Plazer bat oso guztuan nahi zela, eta... Bai, ere, oso... atxegin izan da. Katzaila, gure bizipenak eta... Zerbeza falta egon. Nire aturiko. Niretzat behintzat ere plazera ez nota oso guztura zelako historia eta mila esker, etortzearekin eta alegin egiteagatik horrelako kontinuarekin. Eta zuei ere bai, mila esker eta... Zuei?